iaz izan zen lehenengo urtea, iaz izan zen sorpresa moduan edo, eta panpin bat, etxean egindakoa edo, eta aurten hartu da beste bat, iaz erre genuen, edo errezen herriaren aurrean aurten gordeko da, bai, eta, izan zen iaz, izan dako idaia bat, bai, hartuta referentzia bezala antza badirudi bere garaian herriko umeak eta bai, etxerik etxe joaten ziren abesten eta oilar beltz bat zeramaten beraiekin, ez? Eta esaten da, gero sukaldatu egiten zutela ere, ez? Jauteriek daukaten haragia jateari usteko egun horiek direla eta horrekin horrelako baskari bat egiten zen, apaisak egiten zuela esaten da, eta hori. Eta, hori aitzakitzat hartuta, referentziazko pertsonai bat egun hauetarako. Horregatik deitzen da Karnesto Lendas edo jauteria aurreko egun horietan oinarrituta edo. Badirudi Bizkaia eta Enkarterrialdeko ohitura bat dela, badirudi ere Balmasean uste dute duela urte batzuk rekuperatu zuten umeek eta eskolan, ideia beraren inguruan. Ez dugunean izan genuen hor, egia da aurten egin duen eguraldiarekin ezin izan dugula paseatu herritik, hori geratu da pizkatan kamotz, baina hor egon zen beste unen desfilea zuzentzen esango genuke hor eredu bezala, eta nik uste polito geratu dela, eta badela beste simbolo bat, eta jendearen iritzia bintzat onak izan.